4 aldiz parte hartu dut Olinpiar Jokoetan. Atenas, Pekin, Londres eta Rio. Almudena Cid gimnasia erritmikoan, Ainhoa Ibarra eskian, Maider Telleria belar hokeian, Maialen Txurrat piraguismoan, eta ni. Kirolari gutxi dira 4 Joko Olimpikotan parte hartu ahal izan duenak. Azken finean Joko Olimpikoak 4 urtean behin ospatzen dira eta horrek izan nahi du 4 jokotan parte hartzeko urte asko egon behar dela goi mailan, ez? Eta horren beste urte goi mailan pasatzea ez da erraza. Txiki-txikitatik etxean, 3 ahizpak igeriketan ibili ginen, eta ni igeriketa mundutik netorren, ez? Baina Zarauzko triatloia eta ikusten nuen txiki-txikitatik bai, eta beti atentzioa edo inbiria ematen zidan, ez? Eta pixkanaka hola zinitzen beraiekin, ez? Horra zinitzen aitai errepideko bizikleta lapurtzen, eta pixkat garai hartan ez zeuden emakume asko bizikletan ibiltzen zianak, eta iskutuan da horrela bizikletan buelta bat ematen eta horrela, eta pixkanaka triatloian probatzen hasi nintzen. Londresekoak izan zian agian oroitzapen onena daukaten jokoak, ez? Azkenean emaitza onena eta gainetik oso ona lortu nuen, eta Hyde Park guztia jendez gainezka zeon, bulla handia, eta gero etxetikan ere lagun eta familiako asko neskan bertan. Baina dena ez da ospakizuna. Rio aurretik, aurreko urteak, sailkapen urteak eta nahiko gogorrak izan zian, ez? Ja, lesioak gehiago agertzen hasi zian. Zinitzen molestia, hankan molestia batekin, kezka horrekin, beti ere pixkat kontrolatzen, baina ondo honi joan. Riora iritsi nintzanean egin zidaten resonantzia eta ikusi izan arte minoria austuragatikan, ezurran austuragatikan zala. Horrelako kolpea kudeatzea ez da bat ere erraza, ez? Nahi momentuan mundua erori zitzaiten, ez? Eta, hasieran egun oso gogorrak, ez? Azkenean lur jota zaude, baina Joko Olimpikotan zaude, etxetikan familia juntzan, area, gogorra izan zen, baina azkenean konbentzitu zidaten igeri eta bizikleta egiteko, eta atera nintzen, eta gero denborakin ikustezu ez dakala nek beste anekdota bat, eta bizitzan hori baino gauza okerragoa daudela, zer esanik ez. Triatloia erresistentziako kirol bat izatean, normalean erresistentziako kiroloietan ordu asko entrenatu behar dira, eta gainetik triatloian 3 disiplina ezberdinek uztartzea. Azkenean 3 disiplina izan da, eta gainetik erresistentziako kirola entrenatu behar dian orduak asko dira, ez? Egun bat edo aste bat entrenatzea asko, 2 aste, agian egiten dezu, ez? Baina azkenean da, ia egunero 3 kirolak, denboraldi guztian. Asko entrenatzen, ia 20 urte ibili naiz goi mailan, ez? Eta, motivazioa hor mantentzea batzutan ez da erresa izaten.
Nire doaietakoa da, beti gaztetatikan ere erresistentziako probetan hobeto jarduten nintzen, argia zen ni abiadura handikoa nintzen, baina bai erresistentzia honekoa ez. Eta gero triatloi munduan sartzekoan asko ikasten da bertan. Hobekuntza hori beti bilatzen, ez? Emaitza igual azterketa ondo egiten du, baina beti benean behitzen, baina hemen transizioan hau gertatu zait, edo biziketako hasierako parte hori hortan asko sufritzet eta hor hobetu berdet, beti neon nola hobetu bilatzen, ez? Azken urteetan, zorionez, emakumearen prestakuntza fisikoari buruzko ikerketa eta interes gehiago agertu da, ez? Azkenean ezaugarri ezberdinak dauzkagu eta gaur egun bai hilekoaren gaiarekin azkenean gure emakumeangan eta kirola edo lehiaketa bat dezunean edo entrenamentuak asko baldintzatzen faktore bada eta gaur egun gero eta nik uste kontuan gero eta gehiago hartzen den baldintza bat dela. A día de hoy seguimos teniendo una prevalencia del varón en todo tipo de estudios, ya sea de patologías específicas, ausencia de estudios de patologías concretas que afectan a la mujer, y en el rendimiento deportivo no ha sido menos. Se ha normalizado, por ejemplo, la amenorrea, la ausencia de menstruación, la disfunción menstrual, cuando siempre decimos, al menos a mí me gusta decir que la regla es una chivata, te está dando mucha información de qué está pasando en el cuerpo de la mujer y tenemos que utilizarlo a nuestro favor, porque si me permite detectar, anticiparme a problemas que pueda tener esa mujer deportista, como por ejemplo un déficit energético, que la ingesta se esté quedando corta con respecto a su gasto calórico. La amenorrea, la disfunción menstrual no es natural, no es una adaptación fisiológica normal. Y al final, a los años puedo tener, ya te digo, dislipidemia, problemas cardiometabólicos, depresión, osteoporosis, problemas de fertilidad, de todo tipo. Tenemos décadas de retraso. A las mujeres se nos ha entrenado como si fuéramos hombres en miniatura. El entrenamiento de Pepe ha llegado Pepa y lo hemos adaptado. Sin embargo, somos fisiológicamente distintas y todo aquello que podamos, individualizar al metabolismo específico de la mujer va a ser una posibilidad de ganancia, de beneficio con el que puede contar la mujer si se hicieran las cosas en ese sentido bien, adaptado a nuestra fisiología. Argi dago, eta erresistentzia gainetik luzeagoko probetan edo emakume eta gizonezkoen arteko ezberdintasun hori gutxitu egiten dela, ez? Gaur egungo proba fondoko, ultrafondoko lehiaketetan eta azkenean parekatu egiten da errendimendua, ez? Konparatuta bai argi dago eta ezin daukatu gizonezkoak indarra edo esplosibidade edo askoz handiagoak daukatela, baina gero iraupen luzeko probetan hori asko berdintzen da, ez? Como no tenemos la testosterona en esas concentraciones en comparación con el varón, nosotros lo que sí que tenemos es un metabolismo muy eficiente. Somos capaces de gastar muy poquito y mantener el esfuerzo. En todo ese tipo de disciplinas que hay que mantener el esfuerzo durante más tiempo, podemos ganar con respecto a las marcas anteriores si se adapta el entrenamiento a la fisiología de la mujer. Por eso yo creo que esas disciplinas de largas distancias, como ahora vemos que mujeres están ganando los ultra trails o pruebas en las que están días compitiendo, tenemos que incorporarnos, que tenemos que adaptar el entrenamiento y veremos probablemente a más mujeres consiguiendo podiums. Uste bizi izan ditudan esperientzia guzti horiekin, urte guzti horiekin zorionekoa izan naizela, ez? Eta naiz eta gauza batzuk galdu, beste asko irabazi ditut eta batez ere hori, ez? Agian
esperientziak, ez gauza fizikoak, hor ditudan oroitzapenak eta bizipenak, ez, hor daude, eta, nik uste dut, bizitza pixkat ezberdina eraman detela, baina, berriz ere, egingo nukela.